Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Hemen hasiko gea, pentsatzen dantza antzeko bat ingo dula hasieran, jendea animatzeko eta ume guztik pozik egoteko. Eta gero alde zaretikan kale jira egingo deu, puntu zehatz batutan dantza egingo deu. Eta festa egin, animatu, eta jende animatu eta dena dantza egin. Hori da, erraldoietan ibiltzen geha, 2-3 pertsona erraldoi bakoitzeko, eta egiten geha, dantza batekin eta txandakatu. Orduan 6 erraldoi dienez, biderkatu 2 edo 3 batikan, eta jakingo zuzemakean, eta gero bura handi bakoitzeko pertsona bat. Eta gero kanpoan bai, pizka kontrolatzeko gauza. Zehazki ez daki guztetik, ez dira inoiz pixatu, baina gutxi gora bera 55 eta 55 artean. Da bai, nekagarria da, zu esan zut ezala, dantza bakoitzeko gainea batzutan beroa egiteu, izardi asko egiten dugu, eta orduan, kanbio ondo tortzea, aldatzea eta hori oso ondo tortzea. Urtean zehar egiten geha igandetan geratu eta gauten geha ensaiatzen ferialean. Horregatik gero, kriston lana da honen atzetik gero honea ateratzeko. Baina ikusten duzuen bezala gero jendea txalotzen gaitu, kriston estimua ditu erraldoi eta hogei. Eta ezinbestekoa bihurtu gara festa hauetan eta eskertzekoa da. Bai, urtero saiatzen gea egun zehatz bakoitzetan dantza berri bat ateratzea. Horretarako saiatzen dugu igandero eta saiatzen gea leku importanteetan eta egun importanteetan dantza berri bat ateratzea zehazki egun horretarako. Hori da, berritzea beti oso garrantzitsua da, hor jarraitzeko lania eta hori egiten da. Saiatzen gara berrikuntzak sartzen, gauza berdinak politak egiten, desberdinak, eta gero jendeak asko eskertzen dituenak. Egi asko pozten gaitu, jendean harrera, sobretodo umena, gehien bat umentzako da, behaiek alaitxo egoteko eta behaiek pozik egoteko. Orduan hori guri beti poste gaitu eta horregatik egiten dugu lana gehiago. Jendea animatzea, guk animatze geha eta orduan lan gehiago egiten dugu eta animoso geha. Atera geha egunero ostegun arratsaldeen, atzo goizen eta gaur berriro goizen. Gaur kriston paliza gainean, baina hemen gabiltz, jendearen indarrak eta batuz eta oso ondo, oso pozik. Bai, jende asko esan ez du bezala gutxi gara konpasan erdia Tolosakoa da, herrikoa da, beste batzuk kanpokoak, Navarratik etortzea, Donostitik etortzea, eta orduan eskertzekoa da, gure lagun guztien laguntza, eta hori. Gogorraitea, bai, baina herriantzako da, eta orduan oso guztua egiten dugu. Guztora egiten dugu.
denetarako dago denbora, dago erraldeekin ibiltzeko, gero parranda ateratzeko, denetako dago denbora, eta esate dizudana da, ateratzen garen bakoitzean dago jende mordoa gure esperoan, gero txalotzen gaituzte, kriston indarpila, animoak, zorion du, orduan, holan ibiltzea gozada bada. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.